Ez dakit, nik uste partio soziali izango dela, baina, bueno, hemen jendeak esan duen bezala, ez guk apaltasunez joan behar gera ara, eta egin behar duguna da jokatu, ez? Beste batzuk mikrofonetan jokatzen dute, gu gaur futbol zelaian jokatuko dugu, eta nik uste disfrutatzeko egun badela. Egia da, hemen komentatu den bezala, ultrekin kasu egin beharko da, zen eta badakigu nolakoak diren, Paristarrak eta PSG-koak, besteak beste, baina nik uste dut emaitza polit bat aterako dula gaur Realak, eta gero horrek albideratuko du festa bat anoetan hemendik egun batzuetara, ez? Bueno, ala izan bedi. Arnaldo Otegi, EH Bilduko koordinatzaile orokorra, ongi etorri egunon. Balduzu esan zurizuek noiz izango diren Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak? Ba, bueno, ematen du apirilan 21 izango direla, baina, bueno, nahikoa da nik hau esatea lehendakariak beste data bat jartzeko, ez? Orduan, horregatik ez dut askotan esaten. Ematen du hori dela data, zen eta 28 izan ziteke, baina San Prudentzio da Araban, eta beraz ez dut uste atrebituko direnik arabarrak nola baitera festa erdian eramateko bozkatzera, ez? Egia da, hori prerogatiba bat dela 3 probintzietako lehendakariarena, baina egia da, sekulan ez diotela harrapatu nolabaiteko ze abantaila estrategiko duen izkutatzea data. Zen eta hori, batean inor pentsatzen ez duenean, egiten duzunean, izan daiteke abantaila estrategiko bat, ez? Bere garaian Sánchezek intzuna, municipalaren ondoren, bale. Baina momentu honetan mundu guztia daki epe konkretu batean eta epe labur batean izan behar direla. Ez dut oso ongi ulertzen, baina nik uste eta apirilan izango direla, 21. Hori galetuaren nintzen alako misterioa zergatik, baina... Misterio bada jakitea zergatik dago nahi beste misterio datarekin, baina nik bederen ez dut oso ongi ulertzen, ez dio dalakoa abantaila politikorik ikusten, eta uste dut EH Bilduri ez zaio inporta, apirilan diren, edo lehenago, edo beranduago. Ez, baina ez hau zeitut langile pila bat, kazetariak, bai irrati eta telebista publikoan, bai beste irrati eta telebista eta kazeta batzuetan, nolabait ere sentitzen duten hau errespetu falta bezala zentzu batean, eta gauzak plangintzatu behar dituzu, eta jokatzea pixka bat, ez jakite honetara, ez diote zentzu handirik bilatzen, ez? Baina, bueno, lehendakariaren prerrogatiba da, bera jakingo du, gu prestatuta gaude. Ziklo aldaketa, aipatu zenuen, hitzez hitz modu horretan esan da, eta, bueno, inkestetan da ikusten ari gara, lehen joera atzat edo hartzen genuen hori, baieztatzen ari dela, edo, dirudi, inkestak dira, baina hor, bueno, dagoeneko inkesta guztietan, lehen indarra, lehen espada hortxe, zingur horretan ageri da EH Bildu. Bai, nik uste dut guk daramagula urteak esanez gauza bat, eta, bueno, batzuk bere garaia mespretsatzen zuten, egiten genuen hausnarketa hau, ero, bueno, gutxietxi egiten zuten, ez? Guk esaten genuen bere garaian Euskal Herriak, jendeak dituen baloreak, asko zer feministagoak dira, asko zer independentistagoak dira, asko zer abertzaleagoak dira, asko zer berdintzaleak dira, egiten diren politika publikoak baino, ez? Bueno, horren aurrean beti jartzen ziguten, bai, baina emaitza elektoralak haue dira, ez? Eta gu esaten genuen pixkak gramstianoak izan, ez? Bai, baina baloreak hor daude, eta baloreak azkenean inposatuko dute beste logika elektorala ere, bai, hori azkena izango da. Eta uste dut azken urte hauetan hori konfirmatu egiten dela, ez? Zoritxarrez, bada 3 probintzietan aliantza bat, guretzat nahiko etxigarria izan daitekena termino nazional eta sozialetan arrazoi bategatik, ez? Eman dezagun enkuestak 3 probintzietakoak egia direnak. Ba, 27 PNV eta EH Bildu. Horrek esan edu, 44 omen independentistak, gutxienez Pradalesek ere esan du bera independentista dela, gaudela 75-etik. Jaisten baldin badugu peldaino bat, bueno, badira esaten dute, 3. Sumarrekoak, ero Podemosekoak, onartzen duten hau nazio badela, eta erabakitzezko 47, 75. Eta gero, bada gehiengo bat ez zain handia, baina baita ere ezkerreko politikak bultzatzaren aldekoa denak. Orduan, ze egiten dutenean aliantza hori, suma 0ko operazio bat, batzuk abertzaletasuna mugatzen dute, eta beste batzuk ezker politika mugatzen dituzte. Horregatik guztio ziklo politikoa badela ere, mandatu hori onartzea, eta herri honek eskatzen duena da politika soberanista, independentista, abertzaleago batzuk, eta ezkerreko politika gehiago, hori da ziklo aldaketa. Ez dena nabari PSeren aldetik horretarako, EAJ-PS aliantza horretaz ari gara, pentsatzekoa da EAJ-ak aliantza horri ez eusteko arrazoirik ez lukela izango, EH Bilduren intereseko izan daiteke PSek agian ez, beste joko batzutara jokatzea, baina ez da horren zantzurik. Nik uste dut guk ziklo aldaketa esaten dugunean, mandatu hau etengabean ematen da hiru probintzietako parlamentu honetan, eta esaten duguna da, nork egiten du sintesia honetaz? Euskal Herria Bilduk egiten du sintesi hori, gu independentista gara eta ezkerrekoak. Eta herri gehiengoak hiru probintzia hauetan, eta ez bakarrik hiru probintzia hauetan, horren aldeko apustu egiten ari da gero eta nabarmenago, ezkerragoa da, eta soberanista gehiago da, ero abertzale gehiago da, ero independentista gehiago da, ez? Bueno, alderdi sozialistaren posizioa guretzat nahiko adirazgarria da zentzu batean, eta guk askotan esan dugu hemen badagoena da salvamentu laboralerako proiektu bat, ez da besterik, baino kuriosoa da ez ikustea Nafarroan gertatu dena, eta ez konturatzea gidoi aldatu dela. Oso kurioso egiten zait, Anduezaren eslogan hori ez, gidoia aldatu da, noski, baina ez dakit enteratu zeran, hori da arazoa, enteratu zea, gidoia aldatu dela, Nafarroan aldatu da, Iruñan aldatu da, eta zertan aldatu da, aliantza politiketan aldatu da. Orduan, gu ez gaude aliantza politika bat besteen kontra juteko, baizik esateko, herri gehiengo absolutisimo batek bozkatuko du abertzale hiru probintzietan. Herri gehiengo ez absolutua, baina ez hainbestekoa, bozkatuko du ezkerreko politikak. Zein da arazoa hori, mandatu horri, menegin eta politika horiek egiteko herri honetan. Iruñan ezinezkoa zirudien eta gertatu da, suposat mugarri garrantzitsua dela norabide horretan. Iruñan Asiron alkate izateko, PSNrekin EH Bildu lortu den adostasuna. Noski eta horrek ere azaltzen du gidoia aldatu dela, eta azaltzen du ere zein dan gure filosofia aliantza politika planteatzerakoan. Guk esaten dugu, bueno, bagera momentu historiko batean badira ezaugarritze ezberdinak, baina bat da faxismoaren igoera, hori ez da broma bat. Eta ikusiko dugu datozen hauteskunde europarretan, agian eskuin muturra dela Europar Parlamentuan, talderen nagusiena, horrek esan nahi duen guztiarekin. Hor esaten dugu, hemen bada bloke bat aurrerakoia zergeitzen, askok esate dute, zaiti ditzen diozute aurrerakoia Junsi, Eropene oberi. Bueno, pues gutxienez eta beren antifascista badirelako eta historian zehar ere izan dira. Beraz, ez daukate fascismoarekin nola baiteko konplizidari beste eskubi batzu bezala. Hoiek kenduta, beste guztiak, kapaz izan borko ginateke, mandatu horri nola baitere meneginez, ikusteko hemen adostasunak nola baitere eraiki behar direla, eta politikagintza hiru probintzia hauetan izan behar dela, abertzaleagoa, soberanistagoa eta askoz ezkerragoakoa. Baina hori ez da guk esaten dugulako, baizik eta jende bozkatzen dugulako. Zein da arazoa? Badagoela aliantza bat, oso aspalditik datorrena, eta soberena, suma zerokoa dela. Hau da, PSOE gero pasatzen ditu, kanpaina elektoralak esan, nere gaitik hauek ez dira mendira juten, eta ez dira soberanista egiten, eta bestek esaten dute, hauek soziomerkeak direla, ez? Baina hori, herri honi mesede gutxi egiten dio. EH Bilduk harremanak baditu, PSErekin maila ezberdinetan, esan duzu aipatu zuen, eko handoezak oso irmokiari da, kanpainan planteatzen ez duela Bildurekin zer egingo, herrietan dituzen harreman horiek, aurrekontuak adosten dira, Iruñako mugarria aipatu dugu, zait hor nabari ote duzuen terrenoan, agian titularretatik edo edabidetatik kanpo, baina gogo bat, beste aritmetika batzutara jokatzeko, beste aliantza batzuei ateak irekitzeko. Nik ustot egiten ari garela adostasunak PSErekin, bai Podemosekin, bai PNV-rekin, nahi bat okitan, ez? Eta orduan, nik uste du politika municipalean, alderdi sozialistarekin eta PNV-rekin beste motatako harremana daukagula, ez? Baina egia da, alderdi sozialistarekin, bai Irunen, bere garaian Eibarren, adostasuna lortu ditugula, ez? Orduan, bueno, Nanclares de Ocan, uste dut ezakidek Nanclares de Ocan, ez? Hori ateratzen zaik kartzela dagolako. Iruña de Ocan. Iruña de Ocan, bai. Uste dut berriz ere alderdi sozialistaren udal batean gure babesarekin atera dituela aurrekontu. Bai uste dut politikagintza, politika konbentzionaletik, politika formaletik, esan dezakegu politika burgez formaletik ateratzen denean, eta herritara joaten denean, gauzak asko zerretzagoak dira, nire ustez. Azken galdera bat egin nahi dizut Sumar, Podemos, espazio politiko horren inguruan, garaian, bueno, aurreikuspenak egiten genituenean hauteskundetarako aliantza posible ezberdinetaz, hor, bueno, garaian Giltzarri izan zen, espazio horren indartzeak, sortzen zituen aritmetik ezberdinak, zagita Bilduk, kezkaz bizi duen, errespetuz besterik gabe, espazio horretan dagoen giro hori. Ikusten duguna da, baina hau ez da beraiei zuzendua, baina izan ziteken, ez? Eta da, ezkerraren ikuspuntu batetik, ez da posible zu jendeari esatea mundua akatuko dela, aldaketa klimatikoa sekulako ondorioak edukiko dituela, pobrezia gero eta handiagoa dela, alde sozialak eta klaseen arteko ezberdintasuna gero eta nabarmenagoa direla, eta gero batzuk, eztabaida horren inguruan egin beharrean eta esan beharrean, bueno, guazen honen inguruan adostasun bat eratzera, programa mankomun bat, zerrenden inguruko eztabaidak egitea. Hori politika konbentzionala da, hori ez da ezkerreko politika niretzat, hori beste gauza bat da. Orduan, espazio horrek ematen ari den espektakula bat tamalgarria da, gure baloreak ere zalantzan jartzen dituelako, ez? Bueno, orain jakin dugu, Alberto Garzón sartu dela, ez dakigu zer, ez dakit, hor enpresa pribatu batean. Batzuk esaten dute, ez dira komunistak, ez da posible, komunisten baloreak eraman beharko zituen gauza horiek ez egitera, ez? Zer gerta daiteke hiru probintzietako parlamentuan? Pues ez hartzea eta zero izatea, ez bai Podemos eta bai Sumar. Galizian horrek eraman dezake Feijóo gehiengo absoluta egitera. Orduan, ezkerreko ikuspuntu batetik, gure ustez egin beharreko guk ez gaude lekzioak emateko, irakaspenak emateko, baina guk zeingo genuke, esan, zein da interesa handiena momentu honetan Galizian? Ba, eskubiak ez gobernatzea, Euskal Herrian bezala, ero Espainian bezala, ez? Orduan, horren aurretik ezin da beste zer jarri, zoritxarrez, bueno, jungo dira bakoitza bere aldetik, eta segurazki gelituko dira zero parlamentarirekin. Orduan, horrek zer mesed egiten dio langilegoari, herriari, eta bare, zer, horrek eskatzen gaitu. Tolosara begira ere bagaude, berala galetu harri zugin Auteri giroan ertzaintzak egindako karga polizial bat arteko 16 urteko gazte bat larri zauritu baizuten, azken ordua jaso behar dugu Egoi Belategi, egunon berriro. Egunon Jon, egunon entzule guztiak, baita egunon Arnaldo Otegiri. Guazen lehenik eta behin azken ordukoarekin ospitalean jarraitzen duelako gazteak berehala operatzekotan ziren, baina gutxienez ostegunera arte ezingo diote ebakuntzarik egin. Begiak ireki behar du, lehenik eta behin, eta gaur gaurkoz baziegi dauka. Hori bai, medikuek aurreratu dute ikusmenean kalterik ez duela izango espero dutela. Senidek Naiz Erratiari azaldu diotenez poliziaren kargatik iesi zioala jo zion poliziaren jaurtigailu batek begian. Berak kontatzen du, beraiek zijoaztila kale batetik bestera, lehenengo karga entzuten duela, korrika hasten dela mundu guztia eta beraiek korrika hasi zirela, eta bigarren karga entzuten duenen, zuzenen korrika zijoala golpe batak eman ziola, sentituzula golpe bat begian, da sekor hori zala lurre. Lurrean zeola laguntza eski hasi zala, antze bilen beste gazte batek altxazula lurretikan, eta beno bere lagunak ere behakintzu dela, altxa zutela, zila bat, bueno, banko baten eseri zutela, eta seitu ambulantzira eta etxera ditu zuten. Aste arte honetan agerraldi jendetxo egin dute Bilabonan, bertan, zaurituaren aitak esaldi batekin amaitu du bere hitzartzea. Bada garaia aldatzeko gauzak eta asko gainea. Ertzaintza eta zauritu bat, berriro ere, begitondoan. Jai giro batean, jendez lepo zegoen kale batean, ez da lehenengo aldia, badakigu zer esperientzia ditugun horren inguruan, Ineko Kabakasena hor dago ere bai, eta nigo gogoan daukat bere garaian guk egindakoa adierazpen batzutan, aipatu genuela, eta sekulako egurra jaso genuen, esan ez hemen, herri honetan badaukagu polizi ereduarekin arazo bat, eta herri honetan badaukagu gainera eskarmentua handia. Ni goratzen du transizio garaietan, oso garbi zegoela, hiru probintzia hauetan, eta Nafarroa garaian ere bai, polizi propioa behar genula, polizi espainiarretik at, eta polizi espainiarrak suposatzen zuen eredutik oso urrunduta. Zergaitik oso argi geneukalako polizioiek ez zutela balio gure herria babesteko, kontrakoa ez. Orduan, momentu honetan, nik uste dut oso urgentzia handiarekin egin behar dela eztabaida hori. Batzuk hartzen dute eztabaida hori, ez dakin horren kontrako eztabaida bezala. Ez da hola, eztabaida demokratiko bada. Herri honek, eta kasu honetan, herri honen zati honek, badu eskubide osoa bere eredu polizialaren inguruko hausnarketa eta eztabaida egiteko. Eta erabakitzeko ze polizia mota nahi dugun. Eta hori onartu behar da, zen eta polizia hori herri honen zerbitzura omen dago. Beraz, herri honek badu eskubide osoa esateko zemotatakoa nahi duen. Bueno, ni badakit alako giro batean gauza hauek egitea, beti ere zaitasuna dituela, baina noiz demontra egin behar dugu eztabaida hori. Noiz pentsatu behar dugu, badirela gauza batzuk astakeri hutsak direla, ezin ditugunak soportatu, eta beraz, herri honek merezi duela polizia euskaldun bat, demokratiko bat, herriaren zerbitzura egongo dena, denen onerako, baita polizia hoien onerako ere, bai. Orduan, nik uste dut berriz ere, alako albisteekin, markatzea termino politikoetan bizitza, oza, inauteria, norbaitego, bueno, nik uste dut entzuten gaituzten guztiak egon direla noiz bait, inauteritan ni aspaldiaz nahi zegoen, baina suposatzen dut. Kalebete batean, zu polizia sartzen baduzu egurrean, zer gerta diteke gaizki. Baldintza guztia daude, jendea gainera dagoen bezala, orduan, uste dut, baita poliziek ere behar dutela benetan egin herri honetan eztabaida hori. Eta orduan, eztabaida hori izan behar da herri honek egiten duen eztabaida bat polizia ereduaren inguruan. Eta guk euskaldunak behar dugun polizia eredu bat eta ez beste bat. Espainiar eredua kopiatu nahi dutenak badute lekua espainiar polizietan. Baina gu ez gaude pres hori onartzeko. Zenidek esan digute, ertzain batzuen bisita jaso duela gazteak, euren esku dagoena egingo dutela, EH Bilduk iragarri du, azalpenak eskatuko dizkiola gobernuari, bingen zupira bozera maleak atzo hau zioen. Hasi diren azterketa hauek helburu bat dute, eta Jaurlaritzarentzat oso garrantzitsua da, helburu hori da, ertzaintzaren, poliziaren jardunari buruzko transparentzia osoa egotea. Polizia eredua aipatzen zen eta hor, batzutan, galdera, Zupiriaren hitzak, bueno, noski aintzat hartuko ditugu, eta borondatea ez dugu zalantzan jarriko. Galetu nahi nizun, ze batzutan, Erkorekarekin ere maiz pasa izan zaigu, ia, EAJaren aldetik kasu honetan ez, poliziaren kudeatzaile gisa, edo gobernuko bazkide nagusi gisa, pentsat borondatea badagoen, eredu horretan eskoa sartzeko, eta bestea, ahala, ba, ote dagoen. Ze batzutan itxura ere ematen digu, ordezkari politikoak agian, bueno, kasuriko, agian voluntarista egizaten ari nahi, baina ala hori ote duten. Arazoa da, egon den evoluzioan, jendeak eta badira estatu aparato batzuk, normalean demokrazia formaletan, bizitza propia hartzen dutenak, ez? Baina hori gertatzen da, agintean dauden alderdi eta politikoek ez diotelako horri muga jartzen. Orduan, hor sortzen da korporatibismo bat, nun atzu ikusi genuen Ertzaintzaren sindikatu. Osa, Ertzaintzak egiten du guztia ondo dago. Kirurgikoa da. Neurtua da, proportzionala da. Ikusi ditugu, hori Netanjahuk ere esaten du, Israelen proporzioa bilatzen dula, zibilak ez dutela alik eta gutxien ikutzen ditu, bueno, eta 8.000. Eta gobernuari Ertzaintzaren sindikatu horiek, horretan eskatu dute gainera, babesteko, euren esku hartze kirurgiko hori. Hola da, baina afera da, orain da hilabete batzuk sekulako iskanbilak egon ziren Ertzaintza eta gobernuaren artean. Eta ikusi genitun zemotateko momentuan. Hor badago zerbait deskontrolatua dagoena. Eta hor badago, nolabait ere, sensazio bat askotan, gobernuak berak, ez dakigu noraino kontrolatzen dituen, deneri tokatu zaigu Ertzaintzaren aurrean egotea, eta oso argi ikusi dugu mando bat izatea, ero beste mando bat izatea, ze ezberdintasuna zeukan. Orduan, afera da, interbentzio polizialak ezin direla egon mando baten pean, eta mando horrek ze karakter duen pean, ero ze gorrotok dituen pean. Afera da, kontrol politiko bat eduki behar duela, azken finean, polizia gorputz batek, ez? Nik zalantza ditut momentu honetan, eta badakit askotan egiten dela interpretazioa, bueno, hone PNV kontrolatzen duen, bueno, nik zalantza ditut. Nik uste dut hor bizitza propia duten gorputz batzuei buruz hitz egiten ari garela, eta egon ziren iskanbilak oso kezkagarriak izan ziren. Beste argi ikusi zelako, horren atzean, bazirela beste motatako polizia indar batzuk, Espainiar estaduan daudenak, eta Euskal Herrian ere, zoritxarrez, hortartean zeudenak ez. Hor, noski, EH Bilduren paperari begiratuta, gaur-gaurkoz dagoeneko, legebiltzarrean duen pisu relatiboagatik ere bai, baina ari gara hitz egiten, hauteskunde autonomiko hauetan, edo hauetan ez bada laister, espektatiba behintzat, EH Bildu baduela, segurtasun saila ere, berak kudeatzeko. Horrek, lehen aipatzen zenuen, ez? Garaian polizia propio baten beharra, eta horrek irekitzen ditu agian, ez dakit, ez da bida erreza ez, konplexua oso, baina gertaliteke, orain, erkorekari kudeatzea gertatuko zaion gertakari bat, eta polizia bat, epe mot zertainan, EH Bilduko norbaitek, edo EH Bilduk proposatutuka norbaitek kudeatzea. Bai, bueno, tokatu zitzaigu Nafarroan bere garaian, ez zuzenean, baina bai pertsona bat gure ingurukoa, ez? Eta orduan kontuan hartu behar da, lehenik eta behin, alako ardura bati ezin zaio muzin egin, eta ezin da txanda pasa egin. Osea, guri tokatuko zaigu, ez dakik gure inden, omendik labortetara, baina guren batean tokatuko zaigu. Guri gustatuko litzaigukena da, heldu orduko eztabaida hori eman da egotea. Berriro diot, ez da eztabaida bat inoren kontra, ez da ertzaintza hartuta ertzain bakoitzaren kontra egiten den eztabaida bat, baizik eta herri eztabaida bada, kasu honetan 3 probintzietan. Orduan, eredua finkatu behar da, ze eredu polizial nahi dugu. Eta horren inguruan, ze profilak behar ditugu polizia horretan, zer egiteko. Eta uste dut hor guk oso zorrotzak izan behar garela, ez? Bueno, plantatu behar duguna da, transizioan mundu guztia plantatu. Osea, transizioan mundu guztia zeukan oso argi ze polizia eredu nahi genuen. Nik horatzen du PNV, defendatzen zula, Bobi Britanikoen irudia, jendea zebra pasotan eta lagunduko zuna, eta bat. Bueno, gero gertatu da, gertatu dena, eta seguraski denok daukagu ardura horretan, ez? Nik ez dut ukatuko gurea. Baina nik uste dut, seguridadearen ereduaren inguruko eztabaida egin behar dela serio herri honetan, Euskal Herri osoan, baina baita ere 3 probintzia hauetan, ez? Eta guri tokatzen zaigunean, eredu baten aldeko proposamena egingo dugu, eta guk ez dugu txanda pasarik egingo. Hau, hori bai, garbi eukiko duguna da transparentziaren perspektiba, eta zorroztasuna. Polizia bat, nahi balin badugu 3 probintzia honetan, edo Nafarroan polizia forala, da herria babesteko. Ez herria nola baitere beste erabatetara tratatzeko. Eta horretan, uste dut, oso zorrotzak izango garela, zailtasun guztiekin. Zen eta korporatiboak diren gorpuz guztiak badute almena, zen gobernu demokrazia formaletan moldatzeko eta nola baitere baldintzatzeko. Azken kontu bat, poliziaren kontua bazterutzita, pultsuaz, galetu nahi dizut, pultsu nazionalaz, politikoaz, emozionalaz, zure belaunaldi inguruko lankide batek, aurrekoan aipatzen zuen erredakzioan, osakidetza bai, noski, hori konpondu behar da, etxe bizitza bai, noski, klimalarri aldean nola ez, eta Euskal Herria ez, eta Euskal Herria. Alegia, eta Euskal Herria eta bereziki ez emozionatuko lukeen eskaintza baten faltaz, egiten zuen ez oso. Imaginatzen duzen da. Ez da, egia da politika asko aipatzen da gaur egun, ez? Berez, lehen ere bai, emozioek ze garrantzia duten, ez? Zalantza jarri gabe lan ardatzoiek, ez? Eta horren maigainan jartzen zuen, ez? Hori ez? Bai, emozioa. Bera hote zen, obsoleto zegoena, horren falta botaten zuelako, edo maigainan jartzen zuen hausarketa hori. Nik uste dut, hau da nire eritzia, eta uste dut, bueno, ezkera bertzalean eritzia hau, beti izan da oso sustraitua dagoen eritzia. Euskal Herrian askapen movimendu bat izan baldin bada herri honetan, eta horretan batzuk asko tronpatzen dira, da nazio zapalkuntza dagolako herri honetan. Eta nazio zapalkuntzatik nolabait ere lotzen dira beste zapalkuntza guztiak. Hau da, bere garaian esaten genuen. Euskal Herria zer da, uste dut garaiaretan Euskadi esaten genuela gainera. Klase borrokaren marko autonomo bat, hori da Euskal Herria. Eta beraz, gu marko bat osatzen dugu nazionala dena. Bigarrenik, nik uste dut kontestu historikoak oso argi uzten duela Espainiar estaduan, kontraesan nagusia momentu honetan beti historian izan den bezala kontraesan nazionala. Kontraesan nazionaletik sortzen dira krisi guztiak, baita sozialetik ere bai. Orduan, gure errezetan nahiko erretza da zentzu horretan, ez? Esaten dugu, Euskal Herriko emakume feministak, feminista dira, emakumeak dira, munduko hiritarra dira, baina gainera euskaldunak dira, eta orduan, nun uste duzu gertutasunetik begiratuta posible izango dela zure zapalkuntzari aurre egitea, ero hasi aurre egiten. Euskal Herrian, Estado Espainolean, Europan, munduan, eta gu esategu Euskal Herrian. Langile ikuspegitik, Euskal Herrian. Aldaketa klimatikoa, munduko borroko bada, baina gu gure herrian egin beharko dugu, eta egin dugu. Eta horretan esperientzia handiak ditu gure herrian. Hori nik esango nuke, ardatz nazionala erdian egonik, hori da enborra, eta enborra horretatik adarrak sortzen dira. Eta txampon bereko gauza bateaz hitz egiten ari gara, hitz egiten dugunean, independentzia eta sozialismoaz gauza beretaz hitz egiten ari gara. Baina nire ustez, herri honetan identitate asko daude, baina bada identitate bat, arriskoan dagoena eta hori da identitate nazional euskalduna. Eta hori ez badugu horrela ikusten, galdu egiten gera. Azken adibide bat jartzeagatik. Men askotan egiten dira eztabaidak ezker eskuinekoak. Baina zuk ardatz nazionala galtzen balin baduzu, zure eztabaidak hemen berdinak dira Dinamarkan egiten direnekin alderatuta. Baina gu badaukagu arazo gehitu bat. Eta da, zatitua gaude, gure herria bizatitan iruzatutan herribidatua, ez dago onartua, zapaldua dago, ez dago errespetatua, bere nazio izaeraz dago, hori da ardatza, nere ustez. Orduan, hori berriz jarri behar da mai gainean. Beste gauza bada, ezin gaitezkela ariketa nostalgikoetan erori. Hau da, hori nola egiten da 2024an, segurazki izango da oso ezberdina pasaden mendean egiten zen bezala. Baina ni bai sustengatzen dut herri honetan. Askapen mugimendori balin badago, ardatz nazionalean sustatuta izango dela eta dela. Ez da, 80 minututan irabazten dene bataia bat hori, Madrili eta Parisi, gaur Parisi, 80 minututan irabazi altzaio hori bai. Hori, gutxienez partido oso duin bat egin eta saiatu. Eta, bueno, askotan aipatzen dugu, ez? Batzutan irabazten da eta beste batzutan galdu egiten da, eta galtzen denan ikasi egiten da. Nik gaur oso justizia poetikokoa izango zen, printzipeen parke horretan gainera, Paris Saint-Germain denarekin, bere ultrak aurrean, Euskaldun batzuk ikurrinarekin irabaztea. Posible izango da, eta ez bada posible beste batean izango da. Bueno, galduta ikasi egiten da, baina irabazita ikasteu ez. Asko zobe. Arnaldo Otegi, eskerrik asko. Zuei, mi esker. Beste arte, bedatziak, ongi pasata.